laguntzailean parte hartu zutenak ekarri gura ditu gogora. Onarte gakartza, oroitzaren gogoa, edo ez astearenak, gure iragana, gure historia. Euskadiko gudontziri laguntzailea Eusko Jaurlaritzaren eskutik sortua izan zen 1937ko gerra zibilean, eta ideologia politiko ezberdinetako jendeak osatua, askatasuna, justizia soziala, bigarren errepublikako gobernu zilegizkoa eta Euskal Herriaren eskubideen alde borrokatu zuena. 60 gudari baino gehiago hil ziren, beste hainbat kartzelaratuak izan ziren eta beste batzuek atzerrira ihes egin behar izan zuten. Pertsona hauei, beraien familia arteko ez, ahaztu barik, gure eskerrona eta miresmena adierazi nahi dugu. Gaur, gainera, Juan Pardo San Gil oroitu gura dugu. Euskal Ontzidia aztertzera dedikatua, beste gai batzuen artean lehentasunaz, gure historiaren parte bat Euskal Herrian eta atzerrian ezagutaraztea lortu dugu. Bere irakaspenengatik, bere eskuzabaltasunagatik, bere pertsona eta lanarekiko respetuz eta miresmenez, bere familiartekoei eta gaur hemen ditugun lagunei, gure esker honik zintzoena. Berak utzitako ondarea, altxor kalkula ezina da, goian bego. Azkenik, zor historiaren justizia eta erreparazioaren ohorez askatasunaren borrokalariei eta bere familia. Arkatu.